dela. Bai antolakuntzan, bai didaktika eta metodologian, bai ikasle guztien harrera eta jarraipenean. Gaurko aurkezpenean, berrikuntza horren islada izango da. Eta izango da, lehen hezkuntzan scratch erabilpena eta bigarren hezkuntzan salboi sare sozialaren erabilpena. Aurkezleak Amaia Guzmendi, Ane Arbizu eta Aitor Biono. Programazioa azalduko dugu. Aurten, experimentazio bat egin dugu eta horreta horrein azalduko duguna modularun batean. Programazioa txertatu dugu eta zergaitik da garrantzitza guretako edo zergaitik erabaki hau hartu dugu. Bueno, batetik, kompetentzia landu behar ditu kurrikuluna eskuartean gaudurako eta denak arinearako kompetentzia gure ikasle garatu ditzaten alegin horretan, ikuste benuen hau herramienta edo tresna baliagarri gaur eta ere, programatzen hartzen ditugunean ikasleak kompetentzia asko ikutzen dituzte. Batetik, errauta baten edo arasa baten aurrean hartzen zaie, eta hori egatzen egin behar dute, eta horretan pentsatzen badago, pentsatzen duten horretan hor egiteak koordinatu behar dituzte, zeusatu behar dituzte, ozenatu behar dituzte, beraz, kompetentzia horiek garatzen dituzte. Bestetik ere, gero, soluzio hori nolabait lasaratu edo egin behar dute, eta horretan, sorkuntza eta ekintzailetasuna ere garatzen dira. Beste aspektu garrantzitsu bat hau erabakitzeko ere izatu zen, IKT kompetentziak ere garatu behar dituzte. Eta IKT kompetentziei begiratzen badiogu eta begiratzen badugu berak iratzen duen marko horretan zer adierazten duen, baita agertzen da ere LH-ko ikasleek jakin behar dutela programazioko erabilita batetan, tresna batekin jarrera simple batzuk burutzen. Bestetik ikusten dugu ere, etorkizun lagun batean lan munduan ere programatzen jakitea garrantzitsu izango dela. Eta beste arazo garrantzitsu bat esan zuteken ere, pixka bat begiratzen baldin badiogu adimen anistasunari eta hori bultzatu nahi baldin badugu ere, ikusten genuen programazioa eskaintzen badukaren gure ikasleei, zenbat ikasleengan bokazio zientifiko-teknologiko hori ere bultzatu den izango. Beraz, horiek laburkuz edo izango liake bultzatu da ikustenak edo ikusi arazi dutenak programazioa axularen txertatu nahi genuela. Eta ikasturte honetan egin nahi genuen, eta horrek nahi azkain, irailean antolatu edo nola antolatu gelditzan horretan, bi kointzidentzi importante edo garrantzitsu gertatu zitzaizkigun. Batetik mundik abiatu jakite horretan, interneten aritu ginen, zer topatzen genuen eta ikusten, eta topatu genuen, bazegoela gida bat, esan dela, gida horrekin, irakasleak animatu daitezke, ez dugu munduko asko ezagutzen, ez dira bitu gu esperto batzuk eta hau egin behar dugu, beraz, kresta gaitezen edo, eta topatu genuen gida bat, non oso ondo esplikatuta zegoen, edo ezer askorik jakin gabe, gai ikusten ditzen bide horrekin, saioak aurrera emateko edo jakiteko ikaslei zer eta nola saio horiek antolatu behar ziren, baina pega basotan gaztelera zen da. Eta esan dugu, hau dena itzutzen jarri beharko gara. Baina erarean ikusi denuen Nafar gobernuak lagundutako edo lan bat zela. Eta orduan beraiekin harremanetan jarri ginen eta itzutzeko asmori bazuten edo horretako dei bat egin genuen eta non esango ziguten ari zirela lan horretan eta azkeneten edo kaleratuko denean eskura egongo zau eta baixi izan duzan eskura. Azkeneten gai bat hori euskeraz eskuartean
gurera etorri nahi zuela eta berari gustatuko litzaiokeela scratch hori experimentatzea. Gutxitan gertatzen dira gaur gabe, guri aurten horrexe suertatu zaigu. Orduan horrek, hori horrela izan da, egin dugun esperientzia izan da, aurten azarotik otsailak bitartean, lehen hezkuntzako ikasle guztiek izan dute programazioko saio bat astean. Saio horietan zer egin, Euskarriaren gidaliburu nahikariren esperientzia guztian, eta nahikaritan biak elkarrekin lanean aritu dira, eta beraiek dira saio ikasleekin zer egin eta nola sekuentziatu programazioaren nola aurkeztu ikasleei eta zer erronkak egin araz ikasleei eta hori dara nahikari eta hanek prestatu dute. Eta gero bertan, saioetan, 3 irakasle goten ginen saio horietan. Gairiak eta maila gero horri segokion tutorea, mehengo da binarek zitrokoetan, eta hirugarren eskulan erabaki duen matematikako irakaslea izatea da. Beraz, era berean, lan egin dute, baina bertako tutoreak eta matematikako irakasleak ere, saioetan egon direnez, joan dira ikusten eta ikasten programazio hizkuntza. Emaitza oso positibo izan da, ikasle hasieratik gustora hartu zuten, horren motibagarria da behintzat. Eta ikusi duguna da, ikasle guztiak dirala gai proposatutako jarduera simplenak egiteko. Horretara lanak iritsi dira, eta gero, azkenean lanak desberdina dira, eta beraien gaitasunen arabera, batzuk iritsi dira beraien sorkuntza profiloak egita, eta konplexuagoa. Batzuk gaitasunen arabera, tresna oso ondo egokitzen da gerantzuteko ere. Beraz, garbi daukago, datorren ikasturtetik aurrea, baina proiektuan txertatuko dugula, eta izango dara, zerbait, aurten, hilabete batzuetan, bakarrik esperimentatu bat dima dugu ere, datorren ikasturtean gure naia ikasturte osoan, eta ikasle guztik imantzia da. Eta baita, LH-en egin dugu gehien bat, nahiz eta baina hasieran hanek erakutsiko dugu alde praktikoa egin dugu guzti hori, baina ezagutu genituen ere bitresna, oso aproposa zirena, aurre hezkuntzan, pixka bat gero lehen hezkuntzan egin nahi dugun horren hasiera emateko. Daude oso tresna aproposa, eta bentsi ikusiko ditugu bideo batzuen bitartez eta aurre hezkuntzan ere programatzen hasi daitezken, eta zer tresna politikak daude, ikasleak jolas moduan horretan aritzeko. Eta, aukeratu dugun tresna desberdina daude programaziorako, eta dut Scratch aukeratu dugu. Zerbaitik, online dagoelako, doakoa delako, eta, arrazoi nagusi bada, bloketan oso modu visual batean dago antolatuta, aginduak multzokatuta daude, bloke batzuetan multzokatuta daude, horrek ahalbideratzen du ikasleei zaien programazioko instrukzio edo lenguaia guztia batera ematen, baizik honek ahalbideratzen dizu pixkanaka ematea, eta beraiek ere modu erresago batean hizkuntza hartzeko modu bezala ikusten dugu, eta horregatik aukeratu dugu bera. Bestetik, multimedia proiektu interaktiboak egiteko aukera ematen du, eta egiten lan guztia denen artean partekatu genezake. Beraz, batek egiten duena, besteak ikusi dezake, eta nire garrantzia ematen du. Eta besterik ez, orainarek azalduko digu, tresnak bideo bitartez eta ikaslean nola erabiltzen dituzten, eta zer egiten duten tresna horiekin, atxatxetik, zigarrenak gara. Asmoa daukagu ere, datorren urteetan, DBH-en jarraipena eman da. Amaiak esan bezatzea, horre hezkuntzan, programazio hizkuntza hartzeko, bi robote erabili izan ditugu, horia den robot hori bibot izanekoa, eta robot bin kolore hori hartzen duna. Eta azken finean, robot hauekin lan zutela da oinarrizko programazio lenguaia, eta gehien bat mugimenduaren programa. Hemen ikusten den bezala, aurrera, atzera, ezker eskuinen mugimendu horiek. Eta bi robote hauen artean dagoen desberdintasuna, bibote hori honetan bertatik
maneiatzen da, fakultateak ikutuz, eta Bluebotean bertatik maneiatu daiteke, eta horretaz gain Bluetooth konexioa egin da, iOS eta Android sistema duten tabletetan, bertatik programatu daiteke eta Bluetooth konexioa egin da, martxan jarri daiteke. Eta, hemen ikusko dituzu bi bideo motz, aurrezkuntzako ikasleek nola lantzen dute. Hemen ikusten dira alfombra estilokoak, hau pertsonalizitu egin daitezke, zenbakiak jarri daitezke, letra jarri daitezke, eta horrekin batera programazioan hartzeaz gain beste bat kontzeptu ere lantu daitezke. Orduan ja pixka bat bloke gehiago sartzen dira, programazio bloke gehiago pixka bat sakontzen daz bere horretan. Hemen azkenean izango litzateke, pertsonari historio txikiak edo sortzeko, pertsonaiak aukeratzen dituzte, eszenatokiak, eta gero pertsonaia
dagokionean, Scratch Junior bertan lantzen ditugun bloke horiek, egin izan duguna da inprimatu, eta saioaren hasieran bloke berriro bat aurkeztu da genuenean, manipulatiboki horri batzutan inprimatu genuen, azaltzen genien bloke bakoitzak zertarako balio zuen, eta esaten genien, bloke hauek erabiliz, egingo dugu, historiotxo bat, edo zergarak uste ez dute balioko dula bloke honek, edo antzerako beste zerbait. Eta behin bloke horiek lantuta, bloke horiek lantuz, irakasleok klasearen lehenengo zatian, eskaintzen genien erronka txiki bat. Bloke horiek lantzeko, erronka bat aurkezten genien, ez genien erakusten programazioa nola osatuta zegoen, eta beraiek gai izan behar ziren, erronka hori, talde txikitan normalean bineak edo irunaka, bakoitzak tablet bat izanik, erronka hori beraiek egin alizatu. Eta horrela konturatu ziren, bloke bakoitzak zertarako balio zuen eta nola zegoen programazio hori osatuta. Hemen ikusten da, erronka telebistan volkatuta dago, eta hemen talde txikietan erronka hori aurrera eramaten ari dira. Eta behin erronka guk aurkeztutako erronka hori egitea lortzen dutenean, saioaren bigarren zatian, aurretik lan duen bloke horiek erabiliz, libreki beste historiotxo bat sortu bat zuten, eta orduan sormena ere lantzen da egin. Eta hori ikustu ez dute, Scratch Junior. Scratchek berak eskaintzen dizkigun pertsonaiak eta eszenatokia, baina horretaz gain, beraien munduko bolari argazki bat atera diote, beraien historia gehiago pertsonalizatzeko, eta hori bakoitzak egin dezake, historio txori nahi duen modula eta pertsonalizatzeko. Eta gero dira, lehen hezkuntzako bigarren eta hirugarren zikloan pasatzen gara Scratch Online lantzera, dela Scratch Juniorren hurrengo pausua. Bertan internetetik sartu daiteke, edozein navegatzaile batetik sartzen da, horrek errazten digu, eta bera eskarbanutaren programa bat ordenagailu batean ez ezera, edozein tokitatik sartu daitezkela. Eta hemen ere berdin, azkenean programazioaren bloke ezberdinak lantzen dira, bai mugimenduarena, bai itxurarena, hainbat bloke ezberdin daude, baina ja era pixka bat konplexuagoan. Hemen ikusten dira pertsonai ezberdinak daudela, eszenatokia operatu behar dela, eta hemen pieza edo ezberdinak gauzak bat, eta hemen ja pertsonai bakoitzari programazioa sortzen emarri da. Eta saio hauek aurrera eramateko, Scratch Juniorrekin egin dugu bezala, beraiei ere erronka batzuk aurkeztu diogu. Orduan, erronka hauek beraiei aurkeztu dizkiegu, esan diogu, erronka hori aurrera eramateko ze pertsonai aukeratu behar dituzten, ze eszenatoki eta pixka bat helburua, erronka horren helburua edo bideoko horren helburua zein, kasu horretan amonak aurrera jun behar dula, eta tximista jotzen badio atzera bueltatu behar dula, eta pixka bat jakin dezaten zer egin behar, zer programatu behar dula. Eta programazio hori sortzeko, zer bloke guztiak ez, baina bai oinarrizkoenak zein izan behar diren erabili behar dituztenak, eta
baina behin erronka hori egitea lortu dutenean, erronka hori hobetzeko gomendiotxo batzuk lortuko zenuke hau egitea, behin hau eginda, hau egitea edo, beste gomendiotxo batzuk zen. Eta erronka hauek ikasle bakoitzak beraien drive karpetean, scratch karpeta bat zeukaten, eta orduan erronka horiek, erronka ezberdinak egin ditugu proiektu honetan, eta erronka horiek ikasle bakoitzak bere drive karpetan zeukan. Orduan, iriki zezaken, ikusi eta aldi berean scratchen programazioa egiten zijoan bitartean, erronka horiek beraien drive-zean zeukaten. Eta horrekaz gain, erronkaz gain ere, jungera programazioaren bloke ezberdinen azalpenak eman. Pieza bakoitzak zertarako balio duten azaltzen duzten fitxa batzuk ere egin ditugu, eta horrekaz gain ere bai, adibidez, YouTubeko abesti bat zehazki nahi dute abesti bat scratch esatu. Hori guztian nola egin azaltzen ditugu dokumentu ezberdinak ere jarri dizkigu eskura, beraiek jakin ahal izateko. Eta, ja pixka bat ere, Scratch-en 2.0 egin dituzten hiru proiektu aukeratu ditugu zuri erakusteko. Lehenengoa izango litzateke bosgarren mailako ikasle batek egin denikoa, Euskal Herria landu zutenean txandela gaia. Eta, baian ikusten dauen programazio hizkuntza behin barneratuta dutenean, hasten ditela erronka horiek egiteaz gain, pixka bat kurrikulumarekin edo loturak egiten, eta bakoitzak bere bideo-jokoak sortzen, historiotxoak, eta gero hartzen den horrekin ere proiektu txikiak egiten. Orduan, kasu honetan, izan ditzateke jolaso, Orduan, jolasteari ematen digunean, Gipuzkoari ematen badiogu, zein da nire ingurua. Jarri beharko litzateke osurretan Donostia. Eta, nola erantzun zuzena den, bola hori kolorezatu egin. Orduan, hemen ikasle horrek hartu du mapa bat, inguru ezberdinak jarri ditu, programatu du erantzun zuzena zen den, erantzun okerra izango balitz, borobila ez dintzateke kolore ezberdinetara aldatuko. Horren barrean, programazio handia dago. Gero, beste proiektutxo bat ere izango litzateke, ingelesean ikuinen landela egiten ari ziren, eta ikuin hori kontatu beharrean paperean edo beste formatu batean, erabaki zuten Scratch bidez kontatuko zutela beraien ingeleseko ikuinan. Orduan, hemen, pertsoniak aukeratu dituzte, elkarrizketa bat dago, eta elkarrizketak ematen du erresa dela, baina programatzerak orduan esan behar diozu. Honek hau esatu duenean, beste pertsonaienek erantzun du, eta erantzun honek bukatzen duenean, besteak erantzun. Erresa ematen duela, baina, konplexioa da, kontutan eduki behar da, ze pertsonaiak zemi esaten dien, eta zidan dena. Hemen ere ikusten zuen, mugimendua sartu diote, badoaz, pantaia aldaketa badago, eta, ikuina lantzaz gain ere, horren antzen beste gauza batzuk dute. Eta azkenik, esango dugu, bidean aurrera jarraitu duten ikasle horiek, hasi dira Scratchen beste maila bat lortu dute, eta batzuk bideojokoak sortzen ziren. Eta ikasle batek hemen sortzen du Mario Brosen jokoa. Eta Mario batu egiten dedikan, eta berak hemen jarri dizkigu argibira. Fletxekin alde batetik bestera, eta barrarekin salto egiten. Orduan berak jarri du, programatu du teklatuaren fletxak erabili bat direla, eta barra erabili bat dugula salto egiteko. Eta hori guztia, berak gora esan programatu dugu. Orduan erabili bat dute, eta salto egin, eta atera iristen denean beste pantaila batera da. Hemen mugimendua jarri dio, ikutu egin hau, eta ikutu nagoenez, ez diagonez, jolasa berriro esan. Ja, beste maiateko ikasleak. Eta, bukatzen bateko, amaiak hasieran aipatu duen erabili dugu materiala, azkenean Scratch Juniorreko fitxak eta atera ditugu Scratch Junior.org webgunetik.
Amaiak ipatu den gida, euskarazko eskratx gida hori, helbide honetan dago eskuragarri, eta gero eskratx programa, eskratx 2.0 online programa, helbide honetan dago. Eta, gutxi gora bera, imentxe gure proiektua edo gure ikastolako ildo estrategikoetatik jarraituz, batetik programazioa, baina ari gara da. Horrekin batera, teknologiari buruz edo aurre egiteko beste nolaiteko proiektu ezberdinetan ere badaudela. Eta sargoi proiektua berez, orain dela 3 urte, 2013-2014 urtean, beste proiektu batetik jaiotako sare sozial hezitzaile bat. Berez, 2013 urtean gaztilekia Eusko Jaurlaritzak bultzatutako jarduera edo nolabaiteko lehiaketa bati erantzunez, gure ikasle batzukin bertan partatu genuen, berez ideia bat bota genuen gazten etorkizuna edo hobetuko luken ideiaren bat sortu genuen, eta horretik garaile edo hitza sare lortu, eta bidean gure ikasle bota zuten ideia zen, nolabait helburu eta ibilbide akademikoa kontutan izan da aparte, gure ikasleen beste nolaiteko ibilbidea ere kontutan izan azten. Hau da, baloren aldetik, bai ikastola barruan da bai ikastola kanpo egiten dituzten ekintzak eta bestelakoak ere kontutan izatea. Hortik aurrean, horri erantzun nahiago, ikastola eta Dekimaz Network Bilbon dagoen giza teknologia enpresa bat bierakundek egon, harreman batea eritxe ginen, eta hortik sargoi jaiotzen. Hori erantzun nahiago, ez da nire originala, baina apurka-apurka bide hortan edo lanean hasi ginean, tresna teknologiko bat edo sortzea okurritu zitzen. Beti ere, gure ikasle, botarrakide joietatik, eta zertako batetik, giza baloreak eta gure ikastolan hainbizko horietan oinarrituz aurrera jarraitzeko, bestetik giza kompetentzia horiei nolabaiteko erantzun modernoago bat edo eman nahian tresna hori sortu genuen, proiektuak, lan kooperatiboa eta gaur egun ikastetxe gehienetan hor bultzatzen ari gehan hortan ere, hor ere eszenatoki berri bat emateko asomak gino, eta bestetik erantzun bizun teknologikoari ere nolabaiteko erantzun egoki eta praktiko bat eman nahi. Hau da, sare sozialen erabilpena, teknologi berrien erabilpena eta bestelakoen, horiei benetan praktikan erantzun bat eman nahi. Hortik, sargoi jaio zitzaigun, eta zuzenean bertara sartu naiz. Hezkuntzaren dugu bezala izendatu genuen, benetan gure ikasleek eta baile hezkuntza, bigarren hezkuntza, sare sozial eta teknologi munduotan, nolabait adituak direlako askotan, eta bertan ematen dien batetik aukera honak eta bestetik arriskuak ere landu egin ditugulako modu praktiko batean eta benetazko modu batean. Hortako, esan deten bezala, sargoi jaio zen eta pixkat sare sozialak ezagutzen ez zuten entzat, esan dezagun egin genuela Twitter eta Facebooken antzeko hibrido bat. Hau da, Facebooken ditun erabilgarritasun batzuk ditu eta bestetik Twitterrek ere ditunak. Hemen ikusten ez duen, dinosaurio edo erentzube antzeko honen ibilbide hortan dia gure ikaslei beraiek bota zuten ideia hortan oinarritutako
sari edo errekonozimendu bat emateko modua. Hau da, batetik, bertan partartzeagatik jarrautza lortzen duten, aurrera ibilbidean, aurrera bazen inean, hau da, praktika honak erakusten dituzten inean, proiektu honetan partartzen duten inean eta ibilbide horretan mundu batean luke, hurrengo fase batean irten eseri egingo nintzateke, zutitu, nolabaiteko lan artistiko eta bestelakoak egiten hasi, eta azkenengo fasea nintzateke benetan bestengan aztarna utzi dula. Hori da pixka bidea. Bestengan, beste lagunengan, beste pertsonengan, aztarna hori utzi dula. Bertan, edo ezagutu nahi baldin ez dute, berez hemen erderaz agertzen da, navegatzailea erderaz dagoelako, ordenagailuan, baina berez hiru hizkuntzetan dago, bai euskaraz, erderaz eta ingelesez. Bertan, logeatu dago badira, segurtasun aldetik gure ikastolako momentu honetan, noski, bere bakarrik hartatzen dutelako, kasu honetan, ikastetxe bakoitzak bere eremua edukiko luke, eta berez iaia nahiko ikastetxe hasiko dira bertan hartatzen, bai Euskal Herrian, Katalunian eta Rioxan, eta Nafarroan. Eta logeatu ondoren bakoitzak bere eremua du, bere ikastetxeko eremua. Kasu honetan, nire ikusten. Bueno, hola ikusita hori izateke nire profila. Profila hau ikusten badezue Facebookak izango badiz bezala nahiko antzekoa da, bai? Eta ikasleekin jarraitu izan dugun lehenengo pausoak edo, lehenengoa litzateke profila hau osatzea. Profila hau osatzeko fase ezberdinak landu izan ditugu eta fase horrek aukera handiak ematen dizkigu gero benetazko egoera erreal batera aurrera pauso ematen dutenean, sare sozial mundu horretara iristen denean, zer nolako edukiak jarri batean, zer nolako argazkiak, zer nolako irudia, zer nolako hortan benetazko praktika onbatei dugu berekin. Eta urtero, edo azkenengo bi ikaskuntaroetan, hortan agiak. Kasotan erian, oinarrizko datu fase bat genuke, oso datu xumean, normalak, bai, bakoitzan datuak eta bat. Nortasun digitala lehen hezkuntzako ikasleen artean, ez du zentzurik, berez, sare sozial tradizionaletan ezin delako adinez, baino bigarren hezkuntzan bai. Nolabaiteko loturak eta bestelakoak eman daitezke. Eta bizi manifestoa deitu dugun, bakoitzaren aurkezpen bat. Hau, arimen emozionalekin, balorekin eta beste nolabaiteko jarduera ezberdinekin lotu izan dugu. Bertan lau fasetan banatu dugu egoera batetik bakoitzaren helburua definitzea. Hau nahiko libreki eta nahiko adinaren arabera ere, tutorearen, supervisioaren menpe egin beharrekoa. Batetik, hor jarri beharrekoa, kasuetan ez da ikastola kanporuntz publiko, baina ikastola barurantz. Hori ere, lan duimarra, zer jarri, nola jarri, lehenengo papelian, hortik aurrera, orkezten hori egitea ez. Nolabaiteko baloreak eta horien inguruan hausnarketa egitea, nire gizartasunari buruzko hausnarketa txiki bat. Eta lehen hezkuntzan, benetan arrakastatia izan duen atala. Holako galdera batzuk egitea, eta bertan, hau bizia da, atala, hau da, edozein momentutan aldatu dezakete, edozein momentutan zeo zerken eta jarri dezakete, baina galdera hauek, esan dute bezala, etekinarean handi dute, gela barruan lan egiteko. Batetik, zer posten zaitun, zer goibetzen zaitun, irribarrea, negarra, badira, emozio eta sentimentuak eta bestelako aldatzeko aukera dute. Azkenik, munduari mezuren bat norbaitek mezuren bat diarioen baldin badegu, bideoren baten bitartez, eta egia esan gauza asko daude, eta gero
bakoitzak ere portfolio moduan hau zen beste burua jarretzen genuna sare sozial honekin ere bai. Azken finean, gure ikastola barruan daramaten ibilbide honetan egiten diren lan asko bertan gordetzeko aukera ematen du. Hala, loturak, bideoak, bestelako dokumentuak eta bar, bertan argazkiak, dokumentuak eta bestelakoak gordetzeko aukera. Eta azkenik, jarraitzaileak eta bestelakoak. Muro honetan, edo profil honetan, teknologi berri horiekin lotura eginez, beste pauso bat ere eman genuen. Hau da, programazioakin eta bestelakoekin egin dugu modun, nolabaiteko edizio, bideo edizio, tresna ezberdinak ere erabili izan ditugu. Eta hau, eskusa politazan ere, bakoitzak ere aurkezpen egiteko bideo baten bitartez. Irudiak eta bestelakoak ere zaintzeko asmoak gineo askotan, eta segun adinaren arabera ere, argazkiak erabili beharrean, marrazkiak erabili daitezke, interneten topatutako irudiak eta bestelakoak. Eta kasotan irakasleok ere, lideekin nahizunak, bera aurkezpenak ere egin izan ditu, baina ikasle bakoitzako bere aurkezpen egin. Modu digital batean, ez bakarrik idatzi. Honekin batera, esate profila eduki genezakela irakasleak, baina bestetik ere ikastetxeak berak ere bere profil instituzionala edo ofiziala ere eduki dezake. Bertatik gero, buruan, bada komunikazio tresna bat ere ikastola barruan web horria kanporuz begira izan daiteke modun, sare sozial pribatu honek ere ikastola barnean gertatzen diren jarduera proiektu ziklo eta ezberdinetako beren arteko harreman horretan ere aurkeztu eta eszenatoki polita bihurtu zaigu informazio ezberdinak agertzeko pasan asteburuan gure DBH eta batxeko ikasle batzuk ere Tenerife egon izan dira, holako txapelketa internazional batean, honek ere bere lehiku eduki behar du, ez bakarrik ikastolakako, ez eta ikastola barneko bizitza horretan eta aukera ematen du hori ikasleen artean ere elkarrizketa ezberdinak eta sortarazteko eta nolabaiteko ikastola baruko bizitza horretan bultzatan dira bateko. Esateten bezala, ikasle, irakasle, ikastola proiektu bakoitzak ere, ikastolak erabakitzen ditu proiektuek ere bere atala eduki dezakete eta beraien profila. Eta hortako proiektuen rating bat sortuta dago. 3 atal ezberdinetan banatu da. Batetik, naturala zientifikoak eta teknologikoak izan daitezkenak, kulturalak, artistikoak eta kiroletakoak eta izateatak eta sozialak. Bertan, rating honek leku amateo ikastolak berezia lehenik zituen proiektu batzuk hemen agertzen dira, hau da, honek gaitasun eman dugu ordenatzeko ere proiektu batzuk, eta bestetik ikasle beraiek sortu dituzten proiektuak, inkluso ikastola kanpo dituzten proiektuak ere hemen beraien leku dute. Rating honek guretzat ere ikastola bezala aukera polita bat dugu ikusteko ze proiektu dituzten benetazko arrakasta. Hainbat eta erabilpen gehiago, hainbat eta nolabaiteko sarrera gehioekin proiektu bakoitzak, rating hortan gora goratzen dira. Beraz, horiek ere, beraien lekua dute proiektuak eta ikastola gaina hilabetero proiektu aipagarriak ere bertan aurkeztu ditzazke. Proiektu aipagarrien atalare bat dago. Arlo kurrikularekin lotuta egon daitezkeena, oso eta matematika sarea, ditzen duguna, mate sarea, bertan erronka ezberdinak eta bestelakoak, balorekin eta bestelakoekin lotutako Axular elkarrekin, eta bestetik gure Axular News, telebista kanala deitu duguna, bideo bitartez eta ikastola barruan ematen dien, arazo, berri onak, berri txarrak eta bestelakoak agertzeko. Hau dana, bere ikasleek, tableten bitartez da, sortzen duten edukia ditzateke. Eta azkenik, bertan ere,
ikastola kanpoko gurekin harremanak dituzten beste erakunde eta pertsonen profilak ere agertzen dira. Kasu honetan Erreala dugu, GBC Saskibaloi taldea, Orona Fundazioa, baditugu Apoio Dorabe Fundazioa, baditugu hor, berez eta lehendik gurekin harremanak zituzten erakunde eta pertsona konkretu batzuk ere, bertan ere, beraien espazioa, beraien lekua ere, badute gure ikaslekin batera, hartzeko eta bezala. Bai? Profiletaz aparte, edozein sare sozialak eduki dezaken modun, badego ere, bertan, muro bat. Muro hortan, egiten duguna dira, sarrerak, horreiteko sarrera ezberdinak, eta bertan, adibidez herri urratxenekin lotutako bideoklipa, norra historia duna badegu, kasu honetan ere, gure ikasleko zorion egin dute, gaixotasun arabera eguneko informazioa eta bestelako, aukera handiak ematen ditu, baina batez ere ematen duen gauza benetan handia litzateke bertan sortarazi egitekin elkarrezketa gero ikusiko ez dut bezala. Proiektu ez da. Honek, tresna honek aukera asko ditu, ez ditut agertuko gauza asko delako, baina proiektuen artean eta sarreren artean badaude lotura handiak agertu ditzazkenak. Batetik, pare bat ezagutuko ditut, adibidez, lantxo bat egin zutena ikaslei munduko edo historian zehar izan ditugun pertsona ezberdinen biografi txikiak agertu zituzten. Honek ere idazketa, irakurketa eta bestelako tresnak, bestelako kompetentziak eta lantzeko, eta gainera honek lehen esateten bezala, erantzuteko aukera eta bestelakoa. Azkar fungonek, baina aukera duzu bertan sartu eta sartzeatzeko eta sarrera eskatzeko. Txanerakin lotutakoak, balorekin lotutako proiektu ezberdinak egin izan ditugunak, lehen ere egiten genitunak, baina honek aukera eman dugu eszenatoki hortan digitalki ere agertzeko. LH-ko ikasleek lehendikia HH-ko ikasleengana lotutu eta ipuin ezberdinak irakurtzen zizkieten. Kasu honetan, berbera egin dugu, baina filmoteka bat izango ari bezala, beraien egin izan duten izan da ipuin tradizional batzuk hartu, ipuin tradizional horiek digitalki sortu, HH-ko ikasle horientzat, eta honen helburua zena minutu gutxitan, 3 minututan, irudien bitartez, audioaren bitartez eta bat agertu, eta erreflexioa sortarazi dela barruan. Bukaeran galderatxo batzuk botatzen dira, eta ipuin honek erakutsi dezakeen, hau azken finean da, eskusa nolabaiteko aitzakia, nolabaiteko beste lan bat egiteko dela barruan. Eta azken finean honek aukera ematen du ikusteko, bere galderatxo batzuk botatzen dizkiete HH-ko ikasle txiki horiek, eta hemen ere erantzunak, elkarrizketa, sortarazten da beraien artean. Hemen ipuin ezberdinak, zintzirikatu dituzte, eta honek aukera handiak eta politak ematen ditu hortako. Urtebetetzetan, akaso honetan, aste honetan erderaz, zorion dute, ikastola kanpoko pertsona bat, gure gara hori dutzena bere garaian, eta berarekin batera, psikologo bat zen, eta gugan hori dutzen jarduera konkretu bat egitea, eta aste honetan bere urtebetetze izan da, zorion dute horren bitarteaz. Eta proiektuen artean, jakintxuen txokoa dituriko proiektuaren sortu genuen. Eta bertan, pertsona ezberdinak izan da, bideoan grabatu izan ditugu, eta portfolio moduan, bertan geratzen dira, grabatuta edo zen momentutan errebisatzen ditzazkete, etxean ere ikusi ditzazkete gurasoek, nolabait, familiaren murgildu egiten dugu, gela barruan egiten diren jarduera ezberdinetan, eta bezala batean. Gauza gehiago. Galderak bat nahi bat zuen, nase esan, denbora pasatan. Bai ez, zondu
asko eta asko daude, ikusten ez dut, nolabait, sare sozialen erabilpen hortan, etekina ere atera dizaio egula, askotan bildurra baten dugu hitz horri ez. Hau erabiltzeko, noiz erabiltzen dute ikasle? Gera ikaskain batzuekin lotuta, ikaskolat kanpo, nola bitzatzen dezu erabilpena? Hau, gera barruan erabiltzen ari gira, jarduera konkretu batzutan, eta geratik kanpo ere baina batez etxakerako gortan, inguruneak lotutako jardueretan, tutorentzak lotutako jardueretan, matematikaren ikusi egon ez dela matesarean ere, erronka txiki batzuk ere. Eta hori zut programatzen duzu, beste irakasleekin edo irakasleak manakatzen dute eta beraien esku suspendan noiz erabili edo Bueno, proposamenak hemen ikustezue, gauza pila daude, baina urte bat dago besterik ez honekin. Hau sortu dugu urte batean, edo urte eta pikon, zero klasita, eta momentu honetan, oain helburu hori da, txertatzen jutia, eguneroko tasun hortan, eta batez ere aukeratzen jutia, sortu ditugu gauza guztien horien artean,